Honek zinoanez, astakeri handi bat egin eben atxetara egun guztirako joateaz. Eguzki galdatan, arpegia erreiakon berari, da burua berotu. Txirrista daka, eskuak eta praka belaunak urraturik eukazan. Kerizpean jarrileku hon bat ezin eban idoro. Bababaltzak ezin zituan iruntzi. Arrainak txarto erreta egozan. Hitz batean esateko, dana zan beretzat gogorra talatza. Ta etxeko kerizpeona, jarrileku egokiak eta jaki gozo gura nahikoak izteari, zorakeri handi bat eritxon. Alan, ezin zeitekean gizonik bizi. Indianoa eban zerbait bere alde, baina beste lagunak. Sendokoteagoak eta ohituagoak patxada honean ziarduen aurrean euken danetik jaten, da lantegiko jaube argal, makal, bigun, gizagaixoari, marmarrean toki hon bat bilatu ezinik ebilen bitartean, barre egiten eutzien, barre algaraka, ta adarra jo gainera galanto. Baina guztien artean, zirikariena, ontziagintaria jaokon. Ohituko zinake itxasotik bizi behar bazenduke zirautzan. Hau behingoa da bildurgabeko arloa, geure gurariz egiten dugun jolasa. Ondoa laitzu etorri gara, nahikoa lo eginda gero. Eta gainera, ostaturik ez dagola esan deutzuet, baina ostalari ona bilatu dugu galzuaranen. Baina gure herriko arrantzaleak, zuri sardinea eta bezigoa saltzen deutzuenak, gogo asko barik, logitxiago eginda egunero, eguzki beroagoaren azpian kizkaltzen, ia janari gabe, tostagainean jarririk eta lepoa nun ipini ez daukiela, igaro behar izaten ditue ordu aspergarriak, erramuari tenga ta tenga.